Gure planeta sistemako gune da eguzkia. Eguzkia izarra da, eta izar ororen gisan energiaren jatorria gunean gertatzen zaizkion fusio erreakzioak dira. Eguzkiaren gunean batez besteko temperatura 15 milioi gradu zentigradu ingurukoa da, eta dentsitatea urarena halako 100. Eguzki instalazio fotovoltaikoen zeregina, eguzki izpien energia zuzenean energia elektriko bihurtzea da. Sistema fotovoltaikoen osagai nagusiak 3 dira: panelak, metagailuak eta karga erreguladoreak. Eguzki sistema pasiboek ez dute osagai mekanikorik erabiltzen, eta eraikinen osagaiak dira eguzki beroaren jasotze, metatze eta banatze sistema osatzen dutenak. Hala nola, leihoak, hormak eta abar. Oro har, eguzki sistema pasiboek oinarrizko 2 osagai dituzte. Ikus ditzagun. Zuzeneko eguzki irabazia funtsean betiko leihoa baino ez da. Eguzki erradiazioak berotu nahi den tokiko leihoak zeharkatu, lurraren eta pareten kontra jo, berotu eta beraz, beroa horietan metatuta uzten du. Trombe deritzon horma beirazko azal bat da, eta horren atzean oso distantzia txikira, 5-15 zentimetro, bero ahalmen handiko horma bat jarri ohi da. Eguzki erradiazioa xurgatu eta metatzeko. Horma horrek ez du inolako isolamendu termikorik izaten. Maiz, eguzki instalazio termiko terminoa sistema aktiboa adierazteko erabili ohi da. Eguzki energia termikoaz mintzo garenean, eguzki erradiazioak daukan berotasunaren aprobetxamenduaz edo erabileraz ari gara. Izan ere, eguzkiaren energia edozein gai jotzean degradatu egiten da, eta berotasun bihurtzen. Berotasun hori geureganatzean dago eguzki energia termikoaren gakoa. Sistemarik arruntena, metaketa eta banaketa sistema batera konektatutako eguzki kolektore bat edo gehiagoz osatua dago.